Kaixo denoi, orain dela gutxi lortu ahal izan dut azkenean honako adaptadore hau, hemen Mega Driven sartuta dagoena, eta honek balio du Saturnerako diseinatutako periferikoak edo aginteak, joystickak adibidez, Mega Driven erabiltzeko. Eta hau da nolabait artisau lana, ezta? Hau eBayen lortu dut, Espainiako batek egin du bere etxean. Aspalditxo argitaratu ziren hemen barneko zirkuitu honen diseinuak eta argitaratu ziren interneten. Eta, bakoitzak egin behar du berea edo. Eta hau lortu dana izan da eBayen salgai zegoen bakarra. Tipoak esan zidan gehiagorik ez duela egingo, edo momentuz ez, ezakit igual urte bete barru edo geroago igual bai, baina momentuz ez. Orduan, hau da, lortu dan bakarra, eta hau aprobetxatuz erakutsiko dizuet zer moduz doan Saturneko Virtua Stick hau. Konektatuta dago, eta piztuko dugu Mega Drive Street Fighter B Special Champion Edition bertsoarekin. Eta hemen behan, hauek hirurak ostikarak dira. Eta goiko botoiak ukarrikarak, etiketak. Listo, irabazi dut. Orduan, 6 botoi hauek erabili daitezke, Mega Driverekin batera. Beste bi hauek ez dute zer eginik. Hauek dira sorbaletako botoiak. Eta orain irabazi nago. Beste proba bat egingo dugu. Adibidez, arcade esperientzia osoa izatearren, Streets of Rage birekin. Pantalla doitu behar dut.
Ikusten duzuenez, joko honetan ez dira goiko botoiak erabiltzen. Orduan, 3 botoirekin nahikoa da. Labanka horrekin. Zaztunaren tipo hori, Bueno, eta listo, honaino.